Mendialdeko urtekaria. Bertsolaritzak ikasturte berri bat osatu du Arabar mendialdean. 8 taldek landu dute bertsolaritza 15ean behin eskola ordutegiaren barruan. Hasi lehen hezkuntzako 5. mailatik eta DBH-ko 4. mailara arte. Maestuko gela unitarioa 5. eta 6. mailakoa, kanpesuko lehen hezkuntzako 5. maila, lehen hezkuntzako 6. maila, DBH bat A eta DBH bat B, DBH 2. maila, 3. maila eta 4. maila, 10 urtetik 16 urtera bitartean. Bat-batekotasuna izan da protagonista nagusietako bat. Irailetik hasi bai ginen koplak eta puntuak bat-batean kantatzen, lotxari eta beldurrari aurre egiten. Eta hasi bezan lastera lea kopla lehiaketan parte hartzeko aukera izan zuten 14 urtetik beherako ikasleek. Gabonetako emanaldia etorri zen ondoren lehen hezkuntzako ikaslentzako eta guztiontzako inauterietan tori-joriko plak kantatzeko aukera izan genuen. Ikastetxeen arteko topaketatan ere bertsoak kantatu ziren eta maiatzerako bidean eskolarteko bertsolari txapelketa antolatzen ibili ginen lehen hezkuntza eta DBH-ko lehenengo mailako ikasleekin. 4 gairi buruz bertsoak idatzi zituzten taldeka eta horietako batzuk aukeratuak izan ziren Arabako mendialdeko topaketan kantatzeko. Baina ez hori bakarrik, bat-batean aritzeko ere aukera eman genien eta hala nahi izan zuten ikasle guztiek jende aurrean, kanpesuko kulturetxean bertsoak improvisatzeko aukera izan zuten. Harrigarriena da, zenbat animatu ziren eta zeinen ondo aritu ziren. Arabako txikien eskolarteko finala Zigoitian izan zen beste urte batzutan bezala eta bertan izan genituen mendialdeko ordezkariak ere. Eta Ontza Estrena Abentura Parkean egun pasa izango dute irailaren 7an bertan finalean kantatu zuten mendialdeko ikasleek. Ikasturteari amaiera txukun emateko 6. mailako ikaslei agurra, DBH-ko ikasleen kasuan 2., 3. eta 4. mailan esperimentua egin dugu aurten eta martxoan eta apirilean buru-belarri aritu dira gela bakoitza mailarteko txapelketa prestatzen. Talde bakoitzak bere bertsolari, bere epaile, bere gai jartzaile, bere komunikazio arduradun eta abarrak izan ditu eta maiatzaren 16an izan zen maien arteko txapelketako saioa. Bi oinak emanda, 4 oinak emanda eta asmakizunetan eta azkenean veteranoek DBH-ko 4. mailakoek eraman zuten paperezko koroa etxera. Eskolarteko bertsolari txapelketako handien mailako, 14-18 urtekoen mailako 3 saioetako bat izan zen kanpesuko hori. Maiatzaren 9an eta maiatzaren 10an burutu ziren Gasteizen eta Aramaion urrenez urren eta final handia maiatzaren 18an izan zen Aramaioko kulturetxean. Mendialdekoa ere baden Egoi Amabizka, Pellaniz eta Gasteizko gazteak eraman zuen eskolarteko txapela etxera. Beraz, mendialdetik oso urruti ez da ibiliko. Honen bestez, amaitu da ikasturtea eta guztiei egindako lanagatik zorionak ematea baino ez zaigu geratzen. Ez ahaztu, zure gelako bertsoak ikusi nahi badituzu, oso erreza da, sar zaitez gure webgunean. 3b bertsoikasgela.eus, ikastetxeak pestainan klikatu, laukian zure ikastetxearen izena idatzi, izenaren gainean klikatu, bertsoaren izenburuaren gainean klikatu ezkero, bertsoaldira eramango zaitu. Orain da momentua, zure ikastetxeko, eskualdeko eta Arabako gainontzeko ikastetxeetako bertsoaldietan kuskuxeatzeko. Espero sartu izana, bertsoa zuen barrura, batzuk Gasteiza joateko, garaia ere heldu da. Zabaltzazue zuen eskutik, gogotsu euskal kultura. Eta merezi duzuen bezala, gozatu zazue uda.